Poz handiz, azkenien pentsetan dut, sagardogiliek mimo handiz eta gogo handiz egiten dabela sagardaua, eta sagardau horreri izen bat, enbajadore bat edo aurpegi bat jartzeko nigan pentseti gore handi bat da, ezta? Azkenien eurentzat oso garrantzitsu edalako eurek eskuz lantzen daben produktu hori, sagastizek zaindu, sagardaua egin, horrekon prozesu guzti hori, eta horretan ni ikusti horren ordezkari on bat izeneik elanik, nik uste dut horrez eta pozez hartzeko gauza badala. Garairik zarrenetatik, gaurko egunetaraino, sagaztiak zaindu dira, harri edur edo laino. Haren frutua pizgarri dugu, egarrituok ondino, ta ez geurea dalako soilik, edarra dalako baino.